Vale, bueno, hasiko naiz nire burua aurkezten, Eduardo Mira naiz, beak esan duen moduan, Tecnalian egiten dut lana, lurralde eraldaketako lantaldian egiten dut lana, eta batez ere energia alorrean egiten dut lana lantalde horren barruan. Gaur ikusiko dugu, batez ere, diagnostikoa 3 zatitan oinarrituta. Alde batetik ikusiko dugu isurpenei dagokionez ze egoera daukagu eskualdean, bigarrengo puntua izango da energia kontsumoa, ikusteko zer bai eskualde mailan kontsumitzen dena orokorki, eta gero sektoreka ikusiko dugu baita ere, eta azkenik zenolako berriztagarriak dauden, eta ze sorkuntza kapazitatea dagoen eskualdean. Ikusiko ditugu zenbaki asko, ikusiko ditugu grafika asko, ez izutu. Saiatu izan dugea, diapositiba bakoitzean mezu konkretu batzuk ipintzen. Eta iruditzen zaizkigu igual garrantzitsuagoak diala mezu horiek, zenbakiak, baino azkenean zenbakiak, datu fidegarriak izatea oso zaila izaten da. Eta erabiltzen ditugu ikusteko evoluzioak, gauzak nola aldatzen dihoazten, baino esatea zehazki urte batian zein dian isurpena, zein dan kontsumoa, balore absoluto horiek mesedez ez hartu kontutan. Hau izango litzateke isurpenen egoera. Ikusten dezute, 2016tik begiratzen baldin badegu, berakada garrantzitsu bat egon dela, ella 34%. Ikusiko dezute, alde batetik bai marrak, eta bestalde ikusten dezute, hor baita ere irudikatu degula tarte bat. Tarte hori irudikatu da, leheno komentatzen nun moduan, datuekin arazoak izaten ditugu batzutan, eta ikusi izan dugu adibidez, isurien kasuan, datu batzuk falta diala. Datu horiek, kasu honetan, industriako datu batzuk izango lirateke, eta horregatik, marra hori, otarte hori marrazten dugu, erakusteko kasu horretan alde hori egon daitekela. Ez gaude ziur, beko linea hori izango ote dan, edo goiko linea hori tarte horretan bekua edo goikoa izango ote dan. Baina badakigu tarte horretan mugitzen dela. Gehien izurtzen duten sektoreak, industria eta garraioa. Eta baita ere, ikusiko dugu baita ere geroago, batez ere garraioko izurketetan, berakada nagusia ez dala izan hainbeste ibilgailu gutxiago daudelako, baizik eta kalkuluan, izurketa horien kalkulua nola egiten den aldatu egindalako. Orduan, derrepente kalkulu hori aldatzen da, eta izurketak horretik esaten izuen, ez zazue begiratu zenbaki zehatzak. Gero ikusiko dugu zehazkiago garraio kasuan. Eta esan deguna zer da asko, ala gutxi. Hemen nahi izan dugu erakutsi beste lurralde batzukin, hemen izuritzen dana, biztanle bakoitzeko konparaketa bat, ez? Ikusten da, 2019an ikusten genuen kasu horretan izurketak nahiko altuak ziala, beste lurraldekin konparatuta, eta aldiz, orain, 2022an izurketa horiek desente jetxidia. Jetxidia, esan dudan moduan lehenago, baita ere, hori, garraio sektorean aldaketa bat egon dalako neurketan. Energia kontsumoa. Eta hemen ikusiko ditugu esandako kontradizio horiek. Goiko marra izango litzateke Euskadi mailan, daukagun energia kontsumoa, erdikua da Gipuzkoakoa,
eta bekoa izango litzateke eskualdekoa. Hiru kasutan ikusten da, bera egiten dura, kontsumoa jetxi egin da, energia kontsumoa azkeneko urte hauetan, 2016-tik 2023-ra jetxi egin du. Euskadin eta Gipuzkoan, 9%, 9,7ko beherakada egin du, eta eskualdean aldiz, jetxiera hori 17%koa izan da. Berriro, mezua, jetxi egin da, hori garrantzitsua da, baina kontutan izan, hor faktore nagusi bat beherakada horretan mugikortasuna izan dela. Mugikortasuna garraioa, hobeto esan da. Ikusten baldin badugu kontsumo hori eskualdean 2019an eta 2023an, ikusten da aldaketa ez dela hain nabarmena izan, jarraitzen du industria sektore nagusia bezala, eta bigarrena garraioa izango litzateke. Bilen artean, ja 83an, 84an gaude, sektore nagusienak kontsumoan, energia kontsumoan, eskualdean bi horiek dira. Begiratzen baldin baitugu bi vektore energetiko garrantzitsuenak, argindarra eta gas naturala, bi kasutan gehien kontsumitzen duen sektorea baita ere industria da. Eskualde honetan industriak pisu handia dauka. Hori begiratzen baldin badugu herri, ikusten da batez ere Oñatiko kasuan kontsumo hori nahiko altua dela. Batez ere gas naturaleko kontsumoa. Oso altua izango litzateke, beste herriekin konparatuta. Argindarra begiratzen baldin badugu, kasu horretan kontsumo handiena Arrasatek izango luke. Garraioan ikusten dezuen moduan turismoak dira gehien kontsumitzen dutena, baita ere nahiko berezia da eskualdean hor gasolio 3.500 kilogramotik berako ibilgailuetan eskualdean daude furgoneta desente. Eta furgoneta horiek azkenean baita ere kontsumo nahiko altua erakusten dute. Orduan, bi multzo nagusiak kasu honetan garraioaren kasuan izango lirateke diesel turismoak eta furgonetak edo kamioi txiki horiek, errepartuko ibilgailuak. Ikusten dezu hemen, leheno komentatzen nuena, ez? Ikusten da adibidez, batez ere 2020an eta 2021an, dieseleko turismoetan, zenolako jetxiera egondan ibilgailu horien kontsumoan. COVID zela eta 2020an, nola kalkulatzen zen kontsumoa, ibilgailu bakoitzaren kontsumoa eta beraien isurpenak aldatu egin ziren. Orduan aldaketa bat dago kalkulo horietan. Horregatik hor, derrepente ematen du jetxieran izugarria egondala eta jetxiera horren arrazoia kalkulo batien bakarrikan dago. Gero ikusiko dugu, hau da ibilgailu parkea begiratzen baldin badugu eskualdean, datuak esaten digute 2016-tik 2024ra berez ibilgailuen gorakada bat egondala. Ibilgailu gehiago daude eskualdean. Hazi eginda, ikusten genuen, jetxi egindala kontsumoa, eta aldiz ikusten dugu ibilgailuen kopurua handitu egindala. Eta baita ere, batazbesteko adina 2 urtez zahartu da turismoetan. Horrek esan nahi du, erosten dian kotxe berriak ez dutela, ez dia etortzen zaharrak zaharrak entzeko, baizik eta zaharrak mantentzen dira eta berriak etortzen dira. Eta, 250 ibilgailu elektriko daude, 100 baino gutxiago 0 etiketa aukiko lukete. Hau, azkar pasakoet, baina oso interesgarria da egiten dian ibilaldiak. Hauek dira, zenbaki hauek, ematen dizkigute,
egun bakoitzean egiten dian ibilaldi kopuruak. Ibilaldi kopuru horretatik, 70% baino gehiago eskualde barruan egiten dira. 80% baino gehiago Gipuzkoan barruan. Eta 80% baino gehiago 55-60 minutuko ez barruan. Horrek esan nahi du, hori, 120 kilometroko radio batean mugitzen diala 80% baino altuagoko ibilaldi gehiago, barkatu. Eta, bueno, hau eremu urbanoan izango litzateke nola kontsumitzen den, bereiztu alde batetik etxe bizitzak eta zerbitzuak, etxe bizitzen kasuan, garbi azaltzen da bai gas naturala eta bai argindarra direla bektore nagusiak, eta kasu horretan berakada bat izan dela, eta baita ere aipatu Antzuolan, Elgetan eta Lintz Gatzagan ez daukatela gas naturalak analizatuta eta beraz gasolio eta PLG kontsumoa altuagoa dute. Zerbitzuetan aldiz, ikusten da, berakada bat izan beharrian, gorakada bat izan dutela, batez ere gas naturaleko kontsumoan. Eta, eraikin gehienak etxe bizitzetan 80% baino gehiago edo maila txarrago bat daukate, hori esan nahi du, eraikin horiek ez direla oso efizienteak, eta zerbitzuetan aldiz, portzentai hori 100% jaisten da. Hor, baita ere zerbitzuetan, zerbitzu berri asko ditugu gehienetan. Eta horiek normalian efizienteagoak dira eta kalifikazio beagoa izaten dute. Amaitzen nahi naiz. Berriztagarriei dagokionez. Hau izango litzateke eskualdean dagoena 2023an zegoena instalauta. Potentziak eta bestalde sorkuntza. Potentzia horiek dituzten sorkuntzak urte horretan. Hori asko gutxi da, kontsumitutako elektrizitatearen 15% izango litzateke, eta gas naturalaren 2,46. Hori azetuko litzateke sorkuntza horrekin. Eta nabarmena izan da, batez ere, azken urtetan gorakada bat egon dela fotovoltaikoan, beste kasutan, bai eolikoan edo mini hidraulikan mantendu egin dira, ez dira ur-jauzi berriak egin, ez dira errota berririk ipini, eta biomasaren kasuan, baita ere gorakada txiki bat egin du, nabarmenena izan da fotovoltaikaren gorakada, nahiz eta oraindik ikusten dezuen moduan ez izan oso handia, bere sorkuntza. Herri ikusiko bagenu hau, ikusten da sorkuntza handiena oinatin dagoela, bertan daudelako ur-jauzi gehienak eta bertan daudelako errota gehienak, eta hori pasatzen baldin badugu, ikustera, konparaketa bat egitea, emisio balantze batean, ikusten dezutenez, laranja izango litzateke kalkulatuta gaz naturaleko, industriako gaz naturaleko izurpenak kontutan hartu gabe, grisa, gaz naturaleko izurpen horiek barne konsideratzen baldin baitugu. Eta hori biztanleko izango litzateke, biztanle bakoitzeko. Ikusten dezutenez, dagoen sorkuntzarekin, balantze horretan, ez da azetzen, esan genezake, izurtzen dena. Eta hori izango litzateke nire aurrezpena. Mila esker, Eduardo.